www.radiogorgia.info. Zein neurri hartuko ditu udalak aurreskola euskaldunaren bidean eta zein epeetan? Hori izan zen, orain ia lau hilabete Antxoengo udalari egin genion galdera. Erantzunaren zai, jarraitzen dugu. Azken egunetan, udalaren handik gure postontxietan jaso duen gutuna, eskaintzari buruzko gutun informatiboa izan da. Bertan, Antxoengo udala aurreskolan, euskarazko hezkuntza lerrorik eskaintzen ez dela, adierazten digu, eta Iruñako udalarekin hitzarmena sinatzen saiatuko dela. Iruñako euskarazko aurreskoletan aurrak matrikulatuz gero, Antxoengo familiek kuota gehigarririk ordaindu behar ez izateko. Kontua da, Antxoainen ezin nahi ditugula seme-alabak euskaraz. Ez dugu kanpora joan nahi. Ez dugu kanpora joan nahi eta gainera ezinezkoa izango zaigu aurrerantzean kanpora joan ahal izatea. Behintzat Iruñera. Iruñeko udalak aurreskoletan egindako aldaketa euskarafobikoak denok ezagutzen baititugu. Eta Antxoaindarrok ez dugu plazarik edukiko. Horregatik, aurreskoletako aurrematrikulazio epea aste arden honetan, Antxoengo udalari konponbide bat exigitzen diogu. Plan bat exigitzen diogu. Seme-alaben hizkuntza eskubideak bermatuko dituena. Ezin gaitu, udal aurreskolan ezarrita duen eredu erdaldunean seme-alabak matrikulatzera behartu. Egoera honen aurrean, otsaila hasieran, Arartekoari gure kexa helarazi genion. Aste honetan, Arartekoak Antxoengo udalari bidalitako espedientearen berri jaso dugu. Herritar guztiek irakaskuntza euskaraz izateko eskubidea daukagu. Antxoengo udalaren eskumenekoa den aurreskolan, seme-alabak euskaraz ezin nahi dituzten familien nahiak berma ditzala gomendatzen dio beraz. Eta udalak ebazpena onartuz gero, ura betetzeko zein neurri hartuko dituen jakinaraztea. Bi hilabeteko epea du orain udalak, Arartekoari erantzun bat emateko. Seme-alaben hizkuntza eskubideak lehenbailehen bermatuko dituen erantzuna da, udalaren handik espero duguna, hitzez eta ekintzez. Bitartean eta behar den guztietan, Antxoainen aurreskola euskalduna orain aldarrikatzen jarraituko dugu. Amaitzeko, larun batean, arratsaldeko bostetan golenetatik irtengo den manifestazioan, parte hartzera animatu nahi zaituztegu. Euskara eskubidea, Antxoainen ere. Hau txapuntu